Artikulu berri bat sortzerakoan, bi gauza izan behar du kontuan. Alde batetik, ze artikulu sortu nahi dugun, eta bestaldetik artikulu hori sortzeko ze eduki sartuko dugun artikulu horretan. Artikulu aukeratzeko bi aukera ditugu. Alde batetik, badago bilatzailea, bilatzeko aukera dago, eta bilatu dezagun adibidez, klima artikulua existitzen ote den. Hor ikusten dugunez, artikulua ez da existitzen, hor esaten digunez, ez dago klima izenburua duen artikulurik, eta horrialde hori sortzeko aukera ematen digu lotura gorri baten bitartez. Bertan klik egin ezkero, ikusiko dugu, badaukagula artikulu hori sortzeko aukera. Eta bertan sartu dezakegu artikulu honen eduki guztia. Eta beste aukera bat artikulu aukeratzeko, adibidez, klima aldaketa artikuluan nabigatzen gabiltzanean, bertan ikusten ditugu hainbat lotura gorri. Horien artean badago lotura gorri bat, klima horri aldera ematen diguna. Bertan klik eginez, aukera ematen digu klima artikulua sortzeko. Artikuluko informazioa bilatzeko bi aukera dauzkagu aldi berean. Bata izan daiteke gure informazioa edo gure jakintzak bertan gehitzea, edo bestea, eta normalean erabiltzen dena izaten da beste Wikipedia batera jotzea, beste hizkuntza bateko Wikipediara jotzea. Kasu honetan, pantailan daukagu, gaztelerazko Wikipediak klimari buruz ematen digun informazioa. Kasu honetan, bertako informazioa hartu eta euskaratu dezakegu euskarazko Wikipedian sartuz. Ikusi dezatela zein erraza den bertan parte hartzea, erraztasun handiz egin daitekela eta beste hizkuntza batzutatik informazioa hartuz egin daitekela, eta animatu daitezela parte hartzera, azken finean bertan daukagun informazio iturri handi bat da eta guztion artean sortzen ari garena, eta egin dezagun handiago eta zabaldu dezagun euskara.